Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan, sistema kartesiarran zelan irudikatzen diren koordenatuak ikusiko dugu. Sistema kartesiarra plano bat da, eta plano hori definitzen dituzte bi ardatz kartesiarrak, bai? Bat vertikala eta bestea horizontala. Horizontalari isa ardatza edo abszizak deitzen zaio, eta vertikalari i ardatza edo ordenatuak. Bi ardatz hauek planoa lau kuadranteetan zatitzen dituzte, bat, bi, hiru eta lau, eta haien ebakitze puntuari koordenatuen jatorria deitzen zaio. Koordenatuen jatorrian koordenatuak 0,0 dira, bai? Zergatik edo, zer esan nahi du horrek. Puntu honetatik hasita eta eskumara zenbakiak handituz joaten direla, bai? Bat, bi, hiru, lau, bost, infinitura arte. Eta ezkerrerantz kontran, minus bat, minus bi, minus hiru, minus infinitu arte. Eta ardatz vertikalean edo i ardatzan gauza bera gertatzen da. Puntu hau 0 da, hortik gora bat, bi, hiru, lau, infinitura arte, eta beherantz minus bat, minus bi, minus hiru, minus infinitura arte. Zelan kokatzen dira koordenatuak halako grafiko batean edo plano kartesiarran. Orokorrean, puntuak hitz letra larriz irudikatzen dira, eta bi koordenatuz definituta daude, bai? Lehenengoa isa ardatzan irudikatuko dugu, eta bigarren koordenatua i ardatzan, bai? Orduan, adibidez, lehenengo puntu hau, A puntua, bi bat da. Zer esan nahi du honek? Isa ardatzan bi badior arte edu behar garela, eta y ardatzan bat badior arte, bai? Orduan, isa ardatza bat eta bi, eta y ardatzan bat arte. Bai, orduan, egiten duguna da luzatzea, eta gurutzatzen den puntu horretan markatzen dugu borobiltzua edo puntutzua. Kasu honetan izango litzateke A puntua. Bi bat, bai? Beste hau irudikatzeko 0, minus lau. Zer esan nahi du 0 honek? Isa ardatzan gure puntua 0 egongo dela. Eta minus lau honek zer esan nahi du? I ardatzan minus lau eta lau puntuan egongo dela. Beraz, kasu honetan ez dugu luzatu behar, i ardatzan bertan dagoelako eta minus lau balioarekin. Beraz, B puntua 0, minus lau. Bertan egongo legoke, bai? D puntua, minus hiru, bost. Hau da, isa ardatzan minus hiru zenbakia aurkitu behar dugu, eta y ardatzan bost. Bat, bi, hiru, lau eta bost. Orduan, hau asko hobeto zuen kuadernoetan edo erregele batekin egiten baduzue, bai? Baina orduan, minus bost ez, bost. Bost honetatik luzatzen dugu, eta minus hiru honetatik luzatzen dugu baita, eta hor bi zuzen horiek mozten diren lekuan, D puntu egongo da. Minus hiru, bost. Eta azkenik E puntua, minus bat, minus hiru, minus bata isa ardatzan aurkitu behar dugu, minus bat, hemen dago, eta minus hirua i ardatzan. Beraz, minus bat, minus bi, minus hiru, luzatzen dugu, aurkitzen diren arte, eta puntutxo hau izango da E, minus bat, minus hiru. Hau izan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.